Gorkak edanek. Los gorkak, parece ser. A ver, ya prestamos. Listo, dena? Venga, basi. Garabia, elektroimanarekin. Ederto. Eskuzko kontrola. Eskuzko kontrola. Aktibatzen da elektroimana. Hartzen du. Garabia karara, zintara eramaten du. Zintan geratzen da. Uzten da. Elektroimana gertatzen da. Automatikoa. Erdira llegatxean rinteten gailua aktibatzen da, galdutzen da, gaia pizten da. Azkengo irratarekin, bultzatze sistema aktibatzen da, eta bera bultzatzen du. Gero, hasierara ino bueltatzen da. Eta gero badago beste modu bat, eskuzkoa. Eta ja, eraman daiteke, ja, ez nahi duzun tokira. Hasierara. Gero, etengailu bat, kutsagailu bakotxarekin dago argi bat. Zuzenean eraman da punteraino. Eta automatikoa ipintzen badut orain? Zer gertatzen da? Orain ez da. Da, hasierara. Eta prest dago. Eta prest dago azteko automatikoa. Hori zenekien,